Bueno, PowerPoint erabiltzeko edozein ikus-entzunekotan bezala. Oso garrantzitsua da karpeta bat zabaltzea eta karpeta hortan dana gordetzea. Bai? Nik horretarako proba izeneko karpeta zabaldu dut eta hor dauzkat audioak eta irudiak. Bai? Kasu honetan, hiru diapositiba dauzkat eta hiru diapositiba horiekin PowerPoint bat egin nahi dut. Hortarako, PowerPoint zabalduko dut lehenengo. Kasu honetan, 2010 bertsioarekin ari gara. Eta bi modu daude irudi horiek txertatzeko, bai? Bueno, irudi diranez, lehenengo diapositiba gehiago jarriko ditut, bai? Diapositiba berria eta utxik. Diapositiba berria eta utxik. Kasu honetan, hiru baitira. Modurik azkarrena honako hau da. Karpetara jun, irudia duen karpetara, eta zuzenean, lehenengoan, lehenengo diapositiba aukeratu, eta lehenengo irudia arrastaka txertatu. Bigarrena, bigarren irudia txertatu. Hirugarrena, hirugarren irudia txertatu. Bai? Hori litzake modurik azkarrena. Desegin ingo dut, eta beste modua, ortodoxoagoa, txertatu bidez litzateke, bai? Txertatu, irudia, eta nik esan behar diot nun dagoen irudi hori. Mai gainean, proba izeneko karpetan, nire kasuan, eta irudiak. Hemen aukeratzen dut, dagokidan irudia eta txertatu. Kontu bera, bigarren diapositibara jun, txertatu, irudia, bi. Eta hirugarrenarekin berdin. Txertatu, irudia, hiru. Bai? Ondoren, beti bezala gordin barko dut.